Hiru egunez egin dute gaztegunea Hendaiako Jean Jaurès eskolan eta hainbat hitzaldi eta tailer eman dituzte bertan. Azken egunean gazte bazkaria ere egin dute bertako produktuekin eta ekitaldi politikoa ere bai. Antolatzaileek nabarmendu dute nazioartetik etorritako jendearen jarrera eta interesa Euskal Herriarekiko. Bueno, ni Olaia naiz, Ernaiko kidea, baina bueno, gazte eguneko prestakuntza lanetan ibili naiz. Bueno, gazte egunea, gu urte osoan zehar egon gera plataforman parte hartzen, G7ez plataforman koordinazioan, eta bueno, denbora aurrera zihoan enean, bai ikusten genula beharrezko gaztea, gazteon problematikaz eta gure perspektibatik hitz egiteko espazioa sortzea, ez? Bueno, batetik esan dakoa, gure problematik ez hitz egiteko espazio gisa, baina baita ere, nazioartetik zetozen gazte desberdina, jakinda G7ezaren testu inguruan gazte asko etorriko zirela kanpotik, baliatzea espazio hau sozializatzeko gure problematika zeintzu diren eta ideien elkarturukak eta bat emateko gune honetan bertan. Egia da jende batek mundu berri bat deskubritu duela, ez? Ez zuela Euskal Herriaren berri eta balio izan duela espazio honek Euskal Herria mapan kokatzeko. Eta bueno, interesgarria izan da, itzaldi eta tailer desberdinetan egin izan dituzten galderak, igual guri okurritzen ez zitzaizkigun galderak edo ekarpenak egin dituzte, eta bueno, gauzak ulertzeko nahia ere adierazi dute itzaldi desberdinetan. Joana Detxar deitzen naiz, gazteguneko kidea. Baionakoa. Gazteguneak bere toki osoa zuen kontragailurrean, eta gazten botza zen, eta beraz partekatu dugu, eta elkartasunan partekatu dugu gure ikuspuntutik zer diren gure kezkak eta zer diren gure alternatibak G7ezaren aurka. Gure kezkak da estatu horien ikustea gure Euskal Herrian eta horrentzako hor gira erakusteko Euskal Herria hemen dela, euskaldunak digirela eta ez girela ados imperialismo horren gailu horrekin. Eta horrentzako erakutsi dugu gure ikusmaldea, bai lurraldeari buruz, bai preso politikoa buruz, bai etorkinei buruz, bai ere ingurumenari buruz, eta hori dira gure kezkak, baina ere hor erakutsi ditugu alternatibak, erakutsiz ere egiten aldugula gauzak eta eginen ditugula eta ez dugula aien beharrik horrentzako.